Bertsolaritza lantzen saiatze gehala, 4 eta 5 eta 6 mailako ibili dira aurten, eta ikasturte bukarako emanalditxo dotore bat prestatu du. Zuek etxene kontuatuko zineten, asko entzaiatuela, buruz bertso guztik ikasituela, primeran dakiela, hemen pixkat urduri eta lotxatuta jartzea denok, baina oso normala da, eta jaialdi hau, olako gauzek eta ikastekoa. Baina, egin duen lan guztikin, seguru primeran ateako zaigula, eta gehiago luzatu gabe hasi ingo geha, aurreneko taldekin, bale? Venga, 5. mailako. Guk ikasturten zehar bertsoa asko asmaiteu, bainitako batzuk aukera iteu hemen kantatzeko. Eta bain agurre kantako eguture barotzen dugu. Arratsaldeon denoi, bertsotara gatoz, zuen aurrean zerbait kantatzeko asmoz. Saio hau preparatzen, saiaumea gogoz, gustatzen bazaizue, eskertu txalo joz. Zaldibian goifria mendien tartean, dago eskolatxoa zubien ondoan. Honea etortzen geha goizeko 9:00, gaur hasten geha gogotik jolasta soinketan. Zaldibiako festak urrin izan ziren, ez dakizuzuk ondo nolakoak diren. Gaur parranda eta goizero jaikitzen, festak amaitu arte logureak hiltzen. Zaldibian urrian egiten da festa, denok elkartzen gara mutiletan eska. Mondikuk eta ardoak beti gainezka, gainera barrakekin ezin gera keja. Zaldibin oso jende gutxi dau bizitzen, hala ere kanpotika nahi dira etortzen. Arabe marrokitar rumanoz betetzen, denon artean ondo konpondu gaitezen. Zaldibiako festak urrin izan ziren, ez dakizuzuk ondo nolakoak diren. Saiatzen gera denok parranda egiten, ta gero joikitzea zeinen gogorra den. Zaldibian urrian hasieran eta bukaeran, Zaldibiako festak dira Gipuzkoan, dena parrandan eta xelebreantzean, monde jutatako lo beti gure aldean. Eta orain, etxekoentzat bertso batzuk indikeu, Bizkaiko aberatsaren soinukin. Baserria zure esker izan da
handia indio, eta lehenak pikutara. Hemen dira bihar probatxiki. Hemen dira bihar probatxiki. Atzitan eskolara lanera, batata txarrelakin, zeo zek egitera. Esnatzerako denok eskolan. Esnatzerako denok eskolan. Eskola bukatzen da, oso pozik gaudela. Ezin du gehiago itxoin, plaza goaz jolastera. Esnatzerako denok eskolan. Esnatzerako denok eskolan. Kantako ezkizun bertso baita Yellow Submarine doinuki, baina gai izangoa Euskal Herriko mendi gustatzea espero dugu. Euskal Herriko mendik beti dira politena, txindokita eskorri badirela altuena. Hemen ditugu gure mendiak. Irurtea bertsolaritzan ari eta ari, doinuta bertso ugari ikasi dulargi, gauzuek esanea bihurtu garen bertsolari. Doinuta bertso ugari ikasi dulargi, gauzuek esanea bihurtu garen bertsolari. Seigarren maila elkarrekin, lanari nahi dioguekin, urtean zehar egin ditugun bertso politekin. Gusaiatuko gera fin, dena ondo joan dedin, jarri patxaran entzuten eta bertsoek honegin. Gusaiatuko gera fin, dena ondo joan dedin, jarri patxaran entzuten eta bertsoek honegin. Oain bertsoetako ingenitu bertso kantako izkizeu. Gaie da zaldiko festak eta zaletasunek eta gaino ari naizela. Zaldibitarra joaten gera, paseatzera mendira, poltsa bat hartu eta ondoren perretxikuak hiltzera. Baina beti ez denez izaten, paseatzeko aukera, horregatik joaten gera batzuetan izatzera. Urriaren hasieran dira festak hemen Zaldibian, eta argiki egun ederra hortik aste batzuetan. Zaldibitarrak pozik gabiltza, festa mota guztietan pasatzen du ondo, baina ondona Santa Fetan. Zaldibi dugu herri txikia, baina jende bizkorra da. Txirrindulari, pelotari da, futbolariren bat bada. Korrikalari bertsolariak, pailazo traktoretara,
Horregatik zaldi bitarrak kirolari onak gara. Txamaretxetan Saturdiko festak ere izaten dira, txamaretxen bertxok entzun datorkan txaparaino dira. Saturdin berriz bertxolariak, ta dantza jirata bira, urte osoan egoten gera ospakizunei begira. Gauain kantako izkizen bertxok zuen gaztetako garaikok izango ie? Ta gai izangoa aurten deotxo bazela. Aurtengoa DBH-era, lagunekin ikastera, daukiko jau gauz asko, adibidez ingelera, irakasle berriak, joango gera ezautzera, naiz hasieran ibili, gure lehengo klasera, lagun berri onak egitera, lagun berri onak egitera, faltan botako dugu, haurereñoz Teresa, eta baila ere belen, besterikan ez pentsa, lehenengo kontroletan, deno gaude urduri, DBH-en izerdia, beharko dugu isuri, lagun berri onak egitera, lagun berri onak egitera, atxeden alduko da, ta jungo gera, korrika, jolastuko gera gure launekin, saltoka, ordu laurdena pasa, ta pasiotan barrena, txutxumutxuak aitu, kontatzen dizkigutena, lagun berri onak egitera, lagun berri onak egitera. Goain aste santuko gogai buruz kantau izkizu gotxo, Eta doina hori zuen gaztetako garekoa. Aste santuko porra joan ziren, eta lana iritsi zen. Ondo pasatu dugu oporretan, baina lan gehiagian. Orain ohituta gaudea da, baina nahiago dugu egon sofa erdian. Orain eskolan gaude lanean, matea probatzeko saiatzen. Saiatuko gera hori egiten, eta ondoko ez errez kopiatzen. Aste santuko porra joan ziren, eta lana iritsi zen. Alik eta zearen, lanak egiten aspertu, gara hemen. Lanak egiten aspertu, gara hemen. Ekarrekoa txaldetan, ez goaz urrutira, uztaien joango gera, oira. Udan ederki egongo gara,
esan deguna entzun, zuk ere, esan deguna entzun, zuk ere. Naire dunean jekiboetik katalierna egin, udak bikainak dira zaldibil, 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 udak bikainak dira zaldibil. Guain gaiera arantza. Doña Aurre de Vite zertan. Aurten berriz ere, arantza zaigu hasi, kaian prestatu eta hiruaran irabazi, bota jantzita erreka iskineta. Espero du ez eroitzea erreka, zengo juie, zengo juie, harrapatu nahi deu amorraie. Zaldibil errekan amorrai asko dabil, eta gu joateko nahiko genituzke hil, abila gara arrantzatzen zeharo. Eta gero jaten asko zabilago, zengo juie, zengo juie, harrapatu nahi deu amorraie. Zengo juie, zengo juie, harrapatu nahi deu amorraie. Eta baina azken urtea deula Zaldibil. Atoia izangoa lagundurik handenoi. Azken urtea dugu, eskola ontako, aurpegia daukagu, penaz malkoz malko.